dugun gaur gurean, Alex Txikon, bai, aski ezaguna mendizaldea, gerlaria, onbretxaranga, denetarik egiten du. Eta oraintxe zertan dabilen Euskal Herria zeharkatzen goitik bera, Anguar dokumentala egin du berak hain zuzen ere. Eta antenatik gure saioan, hementxe dugu, Artxila, Motxila, Alex Txikon. Zuna baita ere... Eskertzen da, eskertzea, ez? zintzotasuna balioan. Gainera, zintzotasuna esan genezake krisian dagoela. Geroz eta jende gutxiago da. Horrela da, ez dut txutela ikusi zuen programak urteak izango direz, baina ez oso telebista gutxi kontsumitzen dut. Ondo egiten duzu. Hala ere aplikazioarekin aitzakia baina ez nira elefante bat, ulertzen duzu. Konparau behar badugu gaur egungo gazteria eta gaur egungo joerak zentzu direzen, nin neure kasuan, telefonari begire, gauza bat ikusteko, eskaladako bideo bat edo peli bat mendikoa baita ez banago zinema baten edo mendiko festival baten eta bar, benetan, aspertu egiten az. Sare sozialak zuk kudeatzen dituzu? Ez, eta ez ditut eta irakurtzen, eta daro bat, ez dakit ustota astebete terdi ezer jarri gabe, eta naz baita ere elefante bat horretako. Ni neure burua tontotxa baina beste norbaitek kudeatzen dizkizu? Bai. Edo laguntza jasotzen duzu? Ez. Batzutan Ez, enpresa bat dago eta bere egiten dute profesionalak ere? Bai, profesionalak eramaten dute. Baina bai hori, beti hor, venga, Alex, jarri zezer, venga, inberdozu bideo bat, baina ez dakit, nik ere, zu bezalazekin, 40 urterekin, bideo bat asko egiten ditut, bideoak zoriontzeko, ez dakit ze ekitaldi honentzako, edo emoteko baita ere, ez dakit, egunero bi hiru bideo grabatu behar dodaz, baina ni neu, sare sozialetarako eta bideok eta egitea eta kosta egiten naz, edo kosta egiten jada pilo bat, edo saltzen gauzak eta bar, uste dut bestera batera izan barko zala. Está bonita. Bueno. Oye, maravilloso. Estoy conmocionado, mis hombros están ahí. Now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. 1, 2, and 3. Hau dena entzun da, beste galdera bat. Zertaz doa zehazki dokumentala? Ekine, Alex, konta iguzu ez, zer da Anguar? Zu ondo gauzkatzen dokumentalaren izena. Anguar, argiz beteriko filma, argiak nolabait esateko. Hori bai, ez iztezu galdetu zein hizkuntzatan. Ni neukin un ideia originala, nolabait ere hau segaitik ez batu, hau da, orduan pieza guztien engranajea nolabait esateko neure eskutik etorri zan. Eta gero horretarako dago sekoiztetzeak, horretarako dago zuzendariak, horretarako dago gidoilariak, kamalariak eta bar. Norberak danan gainean egon behar bada. Eta dan hau jaio zan,
Eki Fundazioaretik. Eki Fundazio sortu zen 2016 garren urtean. 2017 garren urtean martxan jarri ziren eta 2017 garren urtetik gaur arte 70 instalazio fotovoltaiko jarri direla martxan Afrika, batez ere, Sahara azpiko herrialdetan. 3 izan direz Asian gure eskutik, 2 Nepalen eta 1 Pakistanen. Orduen, niri kriston ilusia egiten dozte, niri neu izanaz lehenengokoa lagundutera, handa hemen, kotxe batera matea eta gero ez da gizer, baina ikusi nabanean, zelan funtzionan, antolakuntza aldetik fundazio hau, gehitu nintzen maite minuta eta erabat maite minuta. Dana monitorizatuta dago Bizkaitik, ez? Getzondeki ez gulego nagusiak. Eta susoaz, eta venga, Angel, antze, ni beti pasatzen azena, erakutsi ez dezu, zelan dago zen instalazioak, eta dekuzu egunerotuta segunduro zelan dago zen bateriak, zelan dagoen konsuma, zelan dagoen, dana, informazio guztia, ez instalazio hori txiki gelditu bazan. Eta instalazioiek zertarako? Ospitaletan, eskola txikietan, eskola handietan, eta batez ere leku, ez dakit, zezango txut, Leon egongo da 3-4 ordutara Freetownetik, ezke Freetownen da Sierra Leoneko 3 burua, bertan egon ginen eta entzulek nolabait ere jakiteko Sierra Leonen inguruen berbaz gabizela, 7 milioi biztanleko herria dela, eta 3 burua Freetownen dago kanpo kaldean, dagoelako bahia moduko bat, pasaia bezala, eta dago barku handi bat, da generadore handi bat, eta ordaintzen baldin badute fakturea, deki diesela, edo ez dakit zerra gaia dekien, edo kerosenua, eta horrekin deki argindarra, ez baldin badute ordaintzen fakturea, ez dekiela argindarrik, horregaz esaten dut zutana, hori buruen, eta gero aparte, generadorea bakotzadeko beretzean, eta bar. Leon bezalazeko errizka horren, egitura horrekin, zer egin zan, lan talde bat Inglaterratik beter bereziki, lan egiten dela bertan, orduan ez dakit nik zelan ezagutu ziren ekikoekaz, eta montau zen instalazio fotovoltaiko bat nahiko handia, 200 paneletakoa, 200 panel 2 bider bat metrotakoak, orduan horrekin energia desante moten duna, eta horrekin deki etorkizun bat, ez? Esan behar da, 9-13 urte bitarteko umeak Sierra Leonan, 130 kalean bukatzen dula, ez? Beraien gurasoak abandona egiten zaituzte, pentsau 9 urteko mutiko eskor bat edo neskatza bat zarela eta abandona egiten dutzuela. Eta abandonatzen dutzue, bezin dutzuelako mantendu, ez? Eta derrepente egun batetik bestera kalean aurkitzen zara, eta logikoena da pausuak izaten direz, Freetownen bukatzea. Freetownen bukatuten duzu, eta Freetownen zauzenean poliziak ikusten bazaitu, lehenengoz, bigarrenez, hirugarrenez, bukatzen duzu espetzean. Ezke, neu empatia berba, empatia hitza, berbea, pelikula honetan hangoa pelikulan asko dago, orduen, frequency deritxon lege horrek, dator gurasoak abandonatzen dutzuela, eta gero bukatzen duzu kalean, eta hirugarrenez ikusten dutzuela polizian, eta bukatzen duzu kartzelan. Eta pentsa 9, 10, 11, 12 urteko mutiko eskor bat zarela, ez? Orduen askotan hori, hemen Euskal Herrian esango genuke, nik ikusten dutela asko, ez azkenean bakarrik mugitzen gara guri afetetan badozku eta bar, baina gaur egungo gizartean nik ikusten dudaz argizpi barriek eta badagoz giuz berritzegi asko, eta beti egiten da berba txarto gazteriaz, eta nik ikusten dut gaur egungo gazterian gauza positibo asko dagozela baita ere, ez? Eta beti, alpinismoan zikeren gertatzen da hori, ez? Lehengo garai batekoak ez kasu guztietan, baina bai, eske gure garaian eta bakarrik alpinismoan pentsatzen dugu gure garaian onena izango zalakoan bezala, ez? Eta beti eske lehen iten zan hau, eta ostetik datozenak inongo garrantzirik gabeko gauzak ingo baziren bezala, ez? Bakotza bizi izan du garai bakotza, eta gaur egungo gizartean baita ere ikusten dut beti erortzen garela trampa beretsu horretan, ez? Gaztei kritika bialduz eta bar, eta nik uste dut aukerak eman behar direzela, ez? Aukerak, eta gaur egungo gizarte honetan eta gaztei zuzenduta, ez dago zela inongo laguntzarik, ez? Lehengoko denborakaz konparago ezkero. Zentzu horretan pentsatzen dokumentalak berak aipatu dituzun balioiek nolabait transmititu egiten dituela. Empatiaren izan daiteke bat, beste bat izan daiteke energia buru jabetza oso modan dagoen hitz bat da,
baina askok irudikatuko dute, hilabete bukaerako faktura murrizteko edo ekologikoagoa delako, baina aldiz, hemen irudikatuko dena edo ikusleak ikusiko duena da, zure biziak goitik bera baldintzatu edo bizi aukera bat emateko bidea dela energia edukitzeak. Burujabetza zentzu zabalenean. Bueno, nik uste balio erantzi asko deko zela filmak, ez? Baina alde batetik geuk hiru bloke edo hiru ardazten nagusi dagoz, bat da Nepal, neguko espeizio baten, gero kontinente bat, Asia dana, bigarren kontinente bat Afrikara, alako baten salto egiten dugula eta gero bukatzen dugu berriz ere Asian, Pakistanen, ez? Hiru herrialde nahiko progresiaren datari begitute, oso behan dago zenak, kutsadurari begitute eta kamandu da Asia mailan hiribururik eta kutsakorrena eta bar. Eta gero gaur egungo energi berriztagarriei zuzendu da, ze panorama dekogun Euskal Herri mailan, etxe mailan, eta ikusten da zelan eolikoak, zelan polemika asko datozen eta nire ustez geusekin bedire buruagaz eta hartuten dire zen erabakiak izan bedire luzera begitute. Film honetan ere ikus genezake horixe, ez? Zelan posible izan da argi indarrarekin, hortxe dagoela. Euskal Herri mailari begitute uste dute Bizkaian deko gule estatu mailan eguzki ordu gitzien, 1900 ordu, ez banaz ekiboketan. Konparatuten badugu Huelvarekin daudela urtean 3400 eguzki ordu, ez? Orduan gaur egun nuklearrak, termikak eta zelan gaz eta bardana garestitu da, badirudi Euskal Herri mailan baita ere zenbakiak irtetzen direla, ez? Orduan nik uste dut hortik jo beharko gendula, ez? Hortik jotzearena, guk geuk ikusi izan dugu, ez? Bekan paliku baten zer dan plaka garbitute ez da izer, baina gure kontsumoa hortik atara dugu, 3 hilabetetan, eta ez dugu zautu ez da litro bat inongo generadorarena. Gero bestalde batetik, kontutan ebartu behar dugu, bai Sierra Leonen edo bai Pakistanen, nangapar bat azpien, nangapar bat izango da munduko mendirik eta haundinetarikoa bai volumenean, eta justo mendi horren azpian dago eskola bat, nintzako da munduko eskolarik eta derrena, Gunther Mountain Messner Schoolen izena daroana, 2002an eraiki zan Rijon Messnerren fundazioaren eskutik, eta orduztik ona argindarrik daude, Orgoian daude, 4 herrizkatzeki, orotara 3000 biztale egongo direla, negur arte, gero biztalerien kopurua, sosatekona jaisten da beko herrizka batera, baina poblazioan erdi egitxe gora bera bertan gelditzen da. Orduen argindarra eukitzea, ordenagailu pare bat badekiez ja, gero sakeleko telefonoak nahiz eta koberturarik eta ez izan momentuz, baina ez teki argindarrik, orduen jaisten dire, argita garri, berriko gizonak, kasu honetan han Pakistanen, ez, dire suniak nahiko integristak, orduen emakumeak ez deko ez ahotzik, ez hitzik, ez inongo eskubiderik, orduen gizonen esku dagoz bertan, eta gizonet irez, jaisten direnan beko herrira, 12 kilometro egin ostean, 1000 metroko desnibela berantza, baina gero 1000 metroko desnibela positiboa gorantza berriz ere, orduan 24 kilometro egiten dutela bakarri beraien sakeleko telefonoa kargatu alizateko, argazki bat atateko edo eta bar, orduan horregaz dan esan da dago, ez? Batzutan hori berriz ere empatia, berbea, ez? Empatia, askotan ere, nik izango nuke beste bin ere Euskal Herria eta ni neu ere erortzen az askotan. Ikusten dozunean persona bat, edo persona bat erdizka horrela diejoala, eta ostra, batzutan jarri beharko gineteke bereien buruan, ez? Kritika bat jaurti aurretik, ez? Azken finean, Anguar dokumentalarekin eta eguzkiaren energiaz baliatuta argia eman diote Sierra Leona, Katmandu eta bertako jende zoragarri eta apal guzti honi, ezta? Espedizio bat benetan posible da kutsatu gabe, arrastorik utzi gabe hori kudeatzea? Oso urruti gaude, porque... Eta saiakera bat dago? Gu saiatu izan gara, baina bakizu zer, oso gatza da, alde batetik, argindarra gazgabiz hitz egiten, argindarra ez gendun zautu ez da litro bat be, baina, neguko espedizio baten, zukaldatu alizateko, ez deko zuguri dago dana lehitute, dago dana izoztute, elurra edo izotza pikau behar da, edo elurra palakadak hartu,
eta hori urtu behar da ura egin alizateko sukaldatzeko. Neguko espezio baten zaututen ditugu 2.500 litro behar ditugu. Pentsa, 2.000 litro 2 hilabetez. Da, kristona da, pasada bat, media bat izaten da, segun zenben lagun gauden, 25 litrotatik hasita 40 litrota bitartean egunero, bale? Baina eske bezala ezin duzuna jan. Gero, txarrena bakizu zer da nortaz aparte, ez da nahi egiten, txisek eta kakak eta bar, txise gaude 30 lagun, manazlu bezala ze, bekanpaleku baten morrena batan onduan, glasear baten orduan, txise danak eta behan dago herrizka bat 200 biztanlerekin, horreri euskeraz ez zeta urtetan, baina ez dakit berbea, baina dako kutsadura emergentea, kontaminazio emergentea deritxona, orduan zuk hartuten dozu medikamentuek edo duzu infezio bat, eta ur guzti horietik joazte, bera, eta behan dago herri bat, eta horren azpirau dago beste herri bat, eta beste herri bat, eta beste herri bat, orduan oso urruti gaude, eta nire ustez orain askotan entzuten dugu komunikabideetan, Ebrez, edo Kabian, edo jende asko pilatuten direzen kola buka ezin horietan, 7 eta 8 metotako kotatan, baina beti kritika bat bezala zetan, nire ustez, hemen mendiari lotuta kultura gehiago badago, zaitik ez buelta iraulitu hori egoera, eta lagundu bestera batera, ez? Kritikak beti jaurti beharrean, ez? Oroar, zen olako harrera izan du? Ze feedbacka ikusleen aldetik? Ikusleen aldetik eta oso egun txarrean aurkeztu genuen, zapatu baten aurten Bilbon, Euskalduna Jaurerian auditorioan, alda guzti 1.200 lagun usteot bertan elkartu ginela, zapatu baten, giro honakin, kontzertuak ziren beken, baitare freestyleko historia bat, baitare zera basketeko pabelloian, beste kontzertu batzuk, ez dakiz zer, egun bardinen, nik ez dakiz emek gauza egon ziren. Orduen kontutan hartu, ez dakit 20.000 lagun beke, beste 10.000 lagun edo 6.000 lagunentzako izan zala basketeko pabelloi horretan, orduan, zaila izan zen, baina nire ustez arrakasta ona izan zala, arrakastatua izan zala estreinaldi hori, jendea gustora ikusizun. Gero orduztik ona Italian metitu berri da, gero baitare zera Polonian, eta ezin dut horretarako desastre bat da, dakit sari batzuk jaso izan ditula, baina ezin dut aipatu. Eta ez dakit ezin duten aipatu hau baita ere, baina uste hori da, Mendi Film Festivalean hautatua izan dela baita ere, hemen Bilbon izango dela abenduan. Orduan, badeko bere ibilbidea. Nik beti horako dokumentalak eta ekoizten dugu zenean, beti hori deko buruan, ez? Lehenengo herrietatik eta hiltzia, hirietatik eta jenta ikusit ezan, ez? Olako filma bat, ez? Lore desberdinateko zela, aldotzuta aurreratu hori Tolosan 18an, gero azaroen lauean Madrilen izango dela, azaroaren 8an Basaurin egongo dela, azaroaren 19an Ustot Altsasu Nafarroan izango dela baita ere, orduan badagoz datak hortik, ez? Eta espero datorren urtean udaberrire begira baita ere, plaza desberdinetatik ikustea zegaitik merezi dudulako, eta publiko orotantzako filma bat dela, non lantzen dutu baloreak, non dagoen soilik mendiko pelikula bat, ez? Ikusten duzu azkenean benetako konpromesua, ez? Neure lagunena, ez? Filma honetan ataten den euro bakoitza Eki Fundazioarako da. Danok gure eskubide guztiak eta pelian nintzut danak 600 bateko ekoiztatzearekin, diru laguntzen bitartez eta diru laguntza pribatuak izan direla baita ere, orduan hortik pelia ekoiztu alizateko diru atara da, baina orain ibilbide honetan, emanaldi bakotzeko 1.000-1.500, parkatu Doneste bere, aiztu dut, abenduaren 12an dela, Nafarroan izango da... Ez da bastango hiriburua, baina... Ostra, eskerrak etorri dela, etorri eta Ibai Marizkurrean nire lagun hon baten aurpegia, mika juiz, osakitu da jatala. Doneste bera guazela, erreka menditaldean bertan dago eta oso benetan talde herrikoia, herri benetan berezia, badago herriak eta nire... Bai, ze gainera malerrekan alako gozak ez dituzte barkatzen. Asko maite duten herrien eta eskerra, eta hori da, zapatu 12an atzaldez izango da baita ere.
Bueno, orduan turra... Badaude, bai, turra, eta izan dire gehiago Igorren egon da, Zabalmendi taldean baita ere. Bai, gainera gaur egun... Usansolora barkatu, Usansolora ere iztu dut Bizkaian, ama zazpian izango dela baita ere. Osteguna eguena, orduan badaude plazak eta irtetzen direla gehiago. Hori dute gainera sare sozialek, ez da, nahi dunak badukala beti harakatzeko. Bai, beti hor behituteko baita ere. Baina gero jentan zuzenen, ostea, aizu! Eta burtotza minitaldea ez du aipatu, Gantzabal minitaldea, erreka. Eta esaten abilena, euro bako itxataten dela da, Eki Fundazioenako. Eta aipatutea baita ere www.eki.org webgunean sartuta 120 lagunekin aukera dago urtero, 120 eki lagun egiteko aukera dagoela eta aportazio txikitsu batekin aukera dago 120 lagunekin instalazio fotovoltaiko bat montateko Afrikan, bale? Bukatuteko pelearekin nire aldetik konpromesua adierazi dutela geure lagunak. Adibidez Tolosatik Tedi, hemetik Gipuzkoatik Juanma Sotillos bera baita ere, Juanma etorri zan bai Pakistanera eta bai Sierra Leonera, Tediren kasuan Tolosarra bakarri Pakistanera, baina bera oporretatik hartu bere egunak eta bere dirutik ordainduta eta lan egin dute peli hau aurrera izateko, ez? Hori deko polita baita ere, ez? Bertan parte hartutako lagundanak, bakotzak ordaindu dugu geure gastu danak, ez? Porque askotan bolondrez berbea eta ez dakiz zer, eta bai, ezke nijoa ez da inora, bai, baina ordainduta nijoa egazkin txartela ez dakiz zer, eta... Bai, gobernuz kanpoko turismo modaren bat ere egondua momenturen batean. Edo nola ere, salbuespenak direla esan genezake ez, ikusi besterik ez dago Aitamarirekin egiten ari direna Mediterraneoan, edota kasu honetan ez, pixkatzen. Lagunek izan ditut Aitamarin barruan eta goraipatutekoa da ez, zenolako lana egiten duten eta bakotza eta bere denborataik eta bere diruz, peli honetan ere horrela izan da, eta nik goraipatutean eure lagunen babes hori jasotzea. Tedi, inberdugu hau, venga, animatzen zara, eta justo nik bitu pentsazazu ez, Ameriketako gobernua justo hende urte bete dator, pasata ja, ejertzitua atara zutela Kabuletik, Afganistanetik, eta justo gu Pakistanera gindua zela, ez? Revuelo guztu horrekin, ez? Eta neure lagunak, eta kasu honetan Tediren kasuan, nik Italian neukan aurreko gurean itzaldia, eta sarkatu genuen 1000 kilometro pratikamente, 800 kilometro Italia osoa, iparra-iparraldean ginela, itzaldia bukauta, egazkin bate montatzeko eta Pakistanera joteko galdi txartel guzti horiek eta bar, ulertuteko nola baita. Orain, mapa hau irudikatzen ari naizena, Black Beltza ikusi duzu? Ez, ikusi dut lehenengoko, Pekatua. Bai, ikusi dut lehenengoko partea, baina horrein... Black Beltza lehena ikusi haukazu? Lehena ikusita dekot hori da, telebistatik ikusi nuen zineman gustora... Black Beltza bia. Bia zinematan gustora ikusi behar dut. Aipatzen duzulakoain, justu aipatu duzu Kabul, besteak... Parkatu moztuterren, Black Beltza ikusi nunean, eta Maitane Azurmendi lagun baten bitartez, aurtena ikustu duten dula liburua baita ere, eta bitu, ja Ferminekin gauden, emetik ja maikatera izatik, lusatzen dutzagu, porque bere pelikula ikusita, pentsatu egon nostra, guk ere ikustu behar dugu, mendiagaz lotute animaziozko peli bat. Bitu, gozake, Black Beltzarekin, lehenengo katalerekin, hori pentsatu non. Black Beltza hirugarrena. Bai. Baina, Ferminen eta Black Beltza nik lehenengoko batala ikusi dut oso markauta eta mugatua deko nondi norakoak, ez? Guk zagatik ez, gure aportazioa baita ere... Baina egia da, Black Beltzak azkenean lehenengo ez, atal horretan, garai bati buruzko kontaketa egiten du. Bigarrenean, geroz eta gertuago dator. Gure garaira desente gerturatzen da, ez? Urrengo urratxo horretan, protagonista igual, izan zaitezke ez dut ikusten Fermin 8.000ko bat. Ez, baina bai hori, Black Beltza lehenengo atala ikusita, eta batez be hori, azkena mugitu den gara mundu mailan mendiko festivaletan eta lekut ezberdinetan. Bai, horregatik. Ikusi ditut animaziozko peliak eta ostra. Eta nik segaitik ez ekoiztu filma bat euskeraz baita ere. Eta gero beste kritika bat baita ere, ikostu dugu mendi biluzia euskeraz, erderaz eta ingelesez. Oso gutxitan proiektatua dago mendi biluzia euskaraz. Euskal Herri mailan kasu gehienetan proiektatu zen filma erderaz. Orduen... Badakizu, 11 beti dago aukera. Beti dago dana euskeraz, baina askotan
ostra, egiten ditu gauzak. Eta gero ez dutela behar Eta gero bezalako... dinozu bere fruitua dinozu, ostra, eske, bai, herri askotan euskeraz proiektatu zen, baina beste leku askotan eta enkajea zeukana euskeraz, erdera zein zan. Ezkerra eta gozela, babitu, adibidez, Gangure Mendi taldearen eskutik galdakan, adibidez, jarri genduen lehenengo erderaz, eta gero jarri zen euskeraz, zenbait tokitan detailea izan zuten, baina guri personalki gaudela beti diruz larri eta bar, eta ekoizte, eta dinozu, egiten dozu erderaz, eta akabo, karo, guk azkenean dekuzu produktu bat, gauz bat, baina ez goaz begituten baita ere gero ze ordainagiri datorren gero ze datorren bueltan, ez? Gabiz egiten baita ere, gure herriagaitik, euskaragaitik, azkenean euskaldun egiten gaituena, askotan esaten da, ez? Euskara dela, baina gero hor alegin egiten dugu, euskara egiten dugu filma, eta gero inozu, euskaraz konsumiteko urratxo hori ere beharrezkoa dela. Edo lusatzen dugu euskaraz egiten eta ez da egiten, ez? Orduan, penaz, ez? De hecho, pena emoten dozte, porque itxaldi gehienak gaur egun nik Euskal Herrian, 160 batean, ordeko daz nire estadistikak erderaz izaten direz. Bukatzeko, estadistikak aipatu dituzula, fitxan jartzen du Lemoan jaioa 1981 bateko neguan. Bai, abenduan, hori da. 30 espediziotan parte. Bueno, neguan ez. Hala jartzen du, ez dut asmatu, eh? Abenduan 12an, negua horrezten da 21 batean, baina bai. Bai, pues badirudi 80 bateko abendua hotza zela negua. 30 espediziotan parte hartu du, eta 14.000ko 11 torrenterretara. Aurrera begira zer, zu nola ikusten duzu zure izena, zure irudia, zebadakizu behin izena... Gero norberak bere intimidadea gordetzen du, baina izen bat honezkeroia ereki egiten da. Bai, baina nik peluzera ez dut asko bituten, egituten dut egunez egun. Dekot oso laguna dan Mike Hor, mundu baian esploratzaile unenetarikoa da, inongo zalantzarik gabe, gaur egungoa. Oso tipo berezia baita ere, eta berak ezagozten 2013an ezagutu nun nik, eta 2013an Pakistanen ginela, alez, mendebaldean, Europa batipat emakumeak agogeta mairu bat mila egun gitxi gora bera, gizonezkoak agogeta maika bat mila gitxi gora bera. Orduen zu pentsa egun bakotza azkena dela, orduan nik adinagaz ez dekot harreman oso ona, baina bai egunegaz. Orduen nik badakit zenbet zautu doa zen orain arte, orduan egunek. Orduan nik orain pentsa, joan behar zela ez da inora eta alperreko egune dela, erregiten hau, adibidez. Bilboko aeroportutik urten behar zela eta joa Italira, baina gara, behar dut eskalazta inon eta gero bidai osoa alperrikor botata zakarrotzi batera, ez jata gustatzen benetan. Orduan saiatuten az txispak atatean, meti joa ez dirurdu itxalde emon, gero Tolosara, gero kirol pizkatzu bat egitera, jagoizean ibilina azatzea eta aurrera. Orduan saiatuten az hor atope, zaten duzu, nondik indarra, nondi motivazioa, nire unibertsitaterik eta honen izan da bidaiatutea, eta bidaiatuten dozunean, eta gonduzta zauzenean Asian 50 aldiz baino gehiago, Afrika, Subsaharian beste 20 aldiz baino gehiago, Hego Ameriketan eta zenbait tokitan eta dinozu beste ikuspuntu bat eta beste pentsatzeko era bateko zu, beste empati bat, beste antolatuteko, pentsatzeko eta aktuetako erea dekozu, ez? Eta askotan, baldin badagoen ere herrian erretik urten gabe, bere herriko festak hau bat, beti berdina, beti jente berdinarekin, azkenean nahasketa kultural horrek hori aberastasuna da, inongo zalantzerik gabe. Beraz, aintzat hartuta milaka batzuk egun gehiago bizitzen garela emakumeak. Bai, bentajan, abantaila dekozu. Abantaila daukagu horretan, normalki ez daukagu abantailarik. Zoritzarrez ez, eta aipatutako herrietan, bai Asian eta bai Pakistan baten. Desabantailan bizitzeko egun gehiago dauzkagula legia. Hori da. Bueno, donola ere, gaur orduan ez dizkizu alperre galdarazi minutuak, ez da? Ez, hori da. Bainoak korrikan kotxea irten. Oso,